se nace desolinador, entonas feliz chim cheri chim chiro, chim chimi chim chim cheri chim chiro. Zuetzara Mary Poppinsekoa bezain mertzen mugitzen, ez da? Ez, ni lanean lantxan ez dut egiten hainbeste, ez da? Azkenean da lan serioa eta ezin dezaket. Baina, bueno, izena da hartuta hortik, ez da? Txintximini desoina gailua gara eta tximinia, da tximini euskaraz eta gino hori egin genuen. Mary Poppinsen referentzia. Bai. Zein da zure lana, zer da egiten duzuna zehazki? Egiten duguna da tximinia garbitzen ditugu, dauden arazoak konpontzeko, ez da? Adibidez, zuteak ez egoteko, monoxido de karbonen arnasketa, kontsumo gehiago, kontaminazio gehiago. Gaur Galdakako etxe batera etorri gara, zein da zure funtzionamentua, ze pausuz egiten duzu? Tximinean gora igon, seguritate guztia gaz, garbitzen ditugu tximenea guztia, barrutik, eta gero behan hartzen ditugu residuo guztia edo kedarra guztie. Azken egunotan suhiltzaileek tximiniek eragindako hainbat sutetan parte hartu behar izan dute. 2013 urte honetan dagoenekoz 58 sute izan dira Bizkaian. Joan den urtean berriz, 2012an 62 sutetan parte hartu zuten suhiltzaileek. Urtarrilean, otsailean eta martxoan izaten dira sute gehienak. Bai, normalean hori dek. Adibidez, gu daramagu ja 12 sute, eta oso importantea da garbiketa egitea, ezta? Kontseiluak dire, adibidez, egurre, ezitasunik gabe sartzea, hau da. Lehorra. Hori dek. Ez jartzea armarioak, garbiketa egitea, eta oso importantea da, jendea ez berak egitea hau, azkenean arazo bat badaukate, sute bat badaukate, seguruak arazoekin auki dezaketelako. Tximinean garbitzerena kontu serioa da, etxe oso erre daitekelako. Bai, bueno, adibidez, egon da kasu bat ikusi dela telebista guztietan. Diman. Bai, Dimakoa. Restaurante bat zela, tximenea zutea hartu zuen, tximenea ez du da keak ebakuatzeko, ez zutea soportatzeko, orduen egin zuena izan zen, hartu zuen kedarra guztia, zutea hartu zuen, apurtu zen tximenea eta orduen teiatu guztia errezen eta txea. Kanpoan hotz denean ze goxua den sutondoko epela, bin ikusi duzue, itxian tximinia duzuenok garbitu ongi, disgustorik izan nahi espaldin baduzue. Galdakaotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.